Begira, hau ez dira. Itxura lasaia dauka, ez da? Lorearen nektarra biltzen ari da. Jakin duzu erleek egun bakarrean 100 kilometro ere egin ditzaketela? Pentsa, Gorbeiatik Aralarrera egun bakarrean. Gure lurraldean ditugun 12 naturparkeetako 2 dira. Denak biodibertsitate oparokoak. Batetik bestera egaz, ezti eta gainerako erleak ezinbesteko osagaiak dira. Polena garraiatu eta lore eta landariak ernaltzen dituzte, gure mantenuaren eta ongizatearen mesedetan. Hala ere, gure bizi eta kontsumo ohitura batzuen eraginez, erleen etorkizuna eta gurea arriskuan jartzen ari gara. Zergatik ez dugu gure begirada aldatzen eta munduari beste espezieen begiekin begiratzen? Horrela ikasiko dugu izaki horiek estimatu eta babesten ñiminoak izan arren, gure ekosistementzat oso garrantzitsuak baitira. EITB, gizarte transformazioan ekinean.